TKE Ligako beste bi jardunaldi berriak ospatu dira asteburu honetan. Alde batetik, larun batean Ogroben eta igandean Pontevedran. Larun batean, Zaeko Mutilak bigarren txandan atera ziren erlojupekoan eta hirugarren kaletik joan ziren. Hirugarren kaletik joan ziren eta bere txandan ere hirugarren postuan gelditu ziren 19 minutu eta 55 segundurekin. Estropadeko saikapen orokorrean 5 puntu lortu zituzten eta 8. postuan gelditu egin ziren. Bestalde, atzo igandekoa ospatu egin zen Pontevedran beste erlojupeko bat eta Kike Lopezen Mutilak 4. kaletik atera egin ziren eta erlojupekoan 9. denporaldik onena lortu zuten 20 minutu eta 8 segundurekin. Estropadeko saikapen orokorrean 9. postuan eta orain arte lortu dituzten punturik eskasenak, 4 puntu eskaz. Bestalde, orain arte TKE Liga horrelaxe dago eta ona hemen saikapena lehenengo postuan Castro dago, 47 punturekin, bigarren postuan San Pedro 41 punturekin, Onjarribia 18 punturekin, laugarren Urdaibai 34 punturekin, bosgarren Pedreña 30 punturekin, 6. Orio 28 punturekin, 7. postuan Kaiku 25 punturekin, 8. Zarauztarrek 21 punturekin, 9. postuan Zumaia 18 punturekin, 16 punturekin Tiran, 11 punturekin Meira Mar, eta 12. postuan isten saikapena Arkote oraintxe bertan jetxiera postuetan 4 punturekin, eskaz, puntu bakarra lortu ditu orain arte egin diren estropadekin. Ta datorren asteburuan Moañan ospatuko direla, Galizian ere. Momentuz, bere entrenatzaileak Kike Lopezek esan digunez, ondo dijoa, Zarauztarrek ondo dijoazte Zaeko Mutilak, berak pentsatzen du uztailaren bukaerako edo abuztuaren hasierarako egongo da enbata prest aurre egiteko beste puntu gehiagorekin. Momentuz, esan da bezala, ondo dijoazte, mantxo, pixkanaka, 8. postuan Zarauztarrek.